dute basura norkera ikizuen liburuetan errege izenik baizik ez da geri erregek garraiatu ote zituzten harritzar haundiok eta inbatetan porrokatua izan zen Babilonia nor jaso zuen hainbestetan Lima distirantura eraiki zuten langileak zetxetan bizi ote ziren Txinako harresia bukatu zen iluntzean Nora jo zuten arginek Roma bikainura garaitzarkuz beterik norkaltxatu zituen nortzuk menperatu zituzten Cesarrek Hain ospetsua zen Bizantziok jauregiz besterik ez ote zuen bertako jendearentzat Alegiazko Atlantidan bere bat Itxasoak irentzituen gauean Biztan lehakito Zorian Oiukari zitzaizkien esklaboei Laguntza eske Oiukari zitzaizkien esklaboei Espainiakoak negar egin omen zuen bere armada urperatu zenean ez dote zuen beste inor negarrik egin garaitza bat horri alde bakoitzean nortzuk atondu zituzten garaitza Zenbat historia, hainbat galdera. Historiak bezainbat galdera. Zenbat historia, zenbat galdera.